Buru bikoitza automatikoa zigilatzeko makinaren inguruan, abiadura minutuko 34 botila, ekoizpen eraginkortasuna hobetu. Ekitura bihurritua sinplea da, eta zinta azkar egokitu eta ordezkatu daiteke. Makina osoaren osagai elektriko eta pneumatikoak fabrikatzaile ezagunetatik eginak dira etxean eta atzerrian, eta kalitatea fidagarria eta egonkorra da. Ekitura arrazoizkoa eta egonkorra da, erosoa eta azkarra eta mantentzeko erraza. Makina aproposada latak, kutxa, botila, ontzi, pote, kupel eta upel forma desberdina ontzidatzeko.